Kaixo, Markel. Hau paisaro. Zertara gatoz? Herria solasaldiak aurkeztera. Herria solasaldiak, ja, definitiboki, ezta? Bai. Ez iratzar kafeak, ez herria zuzenean, erabaki dugu herria solasaldiak izango dela. Hori da, izen egokien ulertzen dena zetaragoa zen. Argia. Argiena, beraz, Hori da. solasaldiak. Eta gu, zergatik hemen, nor gara? Izaro Zinkunegi eta Markel Larruzkain, eta gu izango gara saio hauetako gidariak, saio bakoitzean gutako bat arituko da. Gu gidari eta gurekin batera bi gonbidatu izango ditugu saio bakoitzean, gaian sakontzeko horretan adituak eta arituak direnak. Hori da, pilpilean dauden hainbat gai aukeratu ditugu eta beraiekin elkarrizketa bat izango dugu mahai honetan. Galdera batzuk guk ekarriko ditugu, erantzun batzuk eskatuko dizkiegu, baina seguru asko aurre ikusten dugu galdera berriak ere aterako dituztela eta hori ere badela helburua. Bai, helburua bada, pauso bat hartzea, eguneroko zurrunbilotik apur bat atera eta galdera berriak bilatzeko. Beraz, bi hizlari, gidari moduan gutako bana, 50 minutuz, gidoiari lotuta, baina ez da hor bukatuko. Ez, hemen elkartuko gara, edozeinek izango du, gurekin batera hemen parte hartzeko aukera, Bilbon, iratzargunean, Lamana kalearen 2. atarian. Hori da. Eta behin gidatutako saio hori pasatakoan, galdera erantzunetako aukera izango da, kafe pasta, ardo gazta bueltan. Hori da. Eta horrez gain, bertaratu ezin zareten ontzat, telematikoki ere aukera egongo da jarraitzeko. Herria.eus webgunean eta ohiko plataformetan ikusi ahal izango duzue, saioak igaro eta hurrengo astean. Hori da. Eta saioa nola joango den, edo zein galdera erantzun beharko duten azaltzearren, eguneroko gaiei eta eguneroko korapilloei helduko diegu, ez diegu izkin egingo, baina horretaz gain? Bai, horretaz gain, utopiaz, pixka bat etorkizun desiragarriak irudikatzeaz ere, hitz egingo dugu, egan eginaraziko diegu, egan egingo dugu guztiok batera. Bai, baina larregi ere egan egin gabe, hankak lurrean eta aukera errealez ere eta epe laburraz ere arituko gara. Hori gutxi asko, ardatzak edo eskemak zer emango duen, eta orain, importanteena, nor, noiz, zertaz, eta nola, eguna bertan, ikusiko dugu. Hori da. Lehenengo saioa, abenduan, abertzaletasunaren inguruan, Lur Albizu eta Andoni Olariagarekin, Lur sortuko Nafarroako arduraduna dugu eta Andoni Iratzar Fundazioko kidea. Eta urtarrilean migrazioa eta jatorri eta kultura aniztasuna izango dugu hizpide, eta kasu honetan gonbidatuko ditugunak Xabi Iraola, sorturen herrigintza idazkaria, eta Txefirroko Lab sindikatuko idazkaritza antirrazistako kidea izango dira. Otsailean berriz, 3. saioa, komunikazioaren inguruan, saio honetarako Jonathan Martinez eta Ane Urkiri gonbidatu ditugu. Jonathan Martinez, komunikazioan doktorea, eta Ane Urkiri naiz.euseko zuzendaria. Martxoan, indarkeria matxistari helduko diogu, 2 militante feminista izango ditugu mahaiaren bueltan, Maite Barreña berdintasun teknikaria eta Helene Lopetegi Euskal Herriko Bilgune Feministako kidea. Eta apirilean, gaia herrigintza eraldatzailea eta burujabetzak izango da. Eta gonbidatuak berriz, Clara Ruget, Udalbiltzako zuzendaria, eta Ibai Esteibarlanda, Iritik At kooperatibako kidea izango dira. Azkenengo saioa berriz, maiatzean, hiri ereduaren inguruan. Hemen, Itxaso Larramendi eta Carlos Renedo izango ditugu. Biak arkitektoak, Itxaso Larramendi Tipi Estudiotik eta Carlos Renedo Iritik Atetik. Agenda potoloa, bota dizuegu, baina nahiko genuke lehenengo hitzordua behintzat ondo apuntatzea. Eta beraz, gorde data, abenduak 18, asteazkena, 6:30. Bilbon, Lamana kalea 2. Abertzaletasuna gaitzat, gonbidatuak Andoni Olariaga eta Lur Albizu, eta Aita hil, bai ala ez.